Ongi etorri gure fedearen ospakizunera. Karizumako laugarren igande honetan, San Jose eguna ospatzen dugun honetan, seminarioaren eguna ere ospatzen dugu. Jose, gizon zintzoa, apala, jainkoan konfiantza osoa duena, gurera ekarri eta eredu bezala izan nahi dugu. Eta berarekin batera, mundu osoko seminarioetan etorkizunean gure apaiza izateko prestatzen ari diren guztiak. Az gaitezen bada, gaurko ospakizunarekin, bihotzak jainkoari hurbilduz eta beraien alde otoitz egiteko prestatuz.
zion Samueli, bete adarra olioz eta zoaz Beleneko Jesederen gana, bidaltzen dizut. Haren semeen artean begiz jo baitut nire errege izango dena. Iritsi zenean, Samuelek Eliab ikusi eta esan zuen bere baitan. Zalantzaren gabe aurrean du jaunak bere gantzutua, baina jaunak esan zion Samueli. Ez begiratu horren itxurari eta luzerari, alde batera utzia dut eta. Jainkoak ez dio begiratzen gizakiek begiratzen diotenari. Gizakiek itxurari begiratzen baitiote, jainkoak berriz bihotzari. Jesek, bere 7 semeak eraman zituen Samuelen aurrera. Baina Samuelek esan zion, jaunak ez du horietatik inora aukeratu. Orduan, Samuelek galdetu zion Jeseri, hauek aldituzu seme guztiak? Hark erantzun, txikiena gelditzen da, hartzain dabil. Samuelek esan zion Jeseri, agindu ekartzeko, ez gara jaten hasiko ura etorri arte. Ekarrarazi zuen beraz mutila, ile gorria zen, begi ederra, itxura bikainekoa. Jaunak esan zion Samuelei, jeiki eta gantzu ezazu, horixe da. Hartu zuen bada Samuelek olio adarra eta gantzutu egin zuen bere anaien aurrean. Egun hartan jaunaren espiritua Davidengan sartu zen, eta haren jabe izan zen aurrenantzean. Jaunak esana, San Paulo apostoluak Efesotarrei egindako gutunetik. Senideok, garai batean ilunpe zineten, orain berriz argi zarete jaunari esker. Zabiltzate beraz argiaren seme-alabei dagokionez. On izatea, zuzentasuna eta egia dira argiaren fruituak. Aztertu zer zaion jaunari atsegin, eta ez aparte hartu ilunpean bizi direnen egintza hutsaletan. Sala itzazue baizik. Lotsagarria baita horiek ezkutuan egiten dutena aipatzea ere. Baina argiak salatzen duen guztia agerian gelditzen da, eta agerian gelditzen dena argi bihurtzen da. Horregatik esan ohi da, esna zaitez lo zauden hori, jeiki hilen artetik, eta Kristok argituko zaitu. Jaunak esana? Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Juanen burutik. Aldi hartan Jesusek bide zihoalarik, jaiotzatik itxu zen gizon bat ikusi zuen. Listua bota zuen lurrera, listuaz loia egin, eta loiaz begiak igurtzi zizkion itxuari. Gero esan zion zoaz, eta garbi zaitez Siloeko uraskan. Siloek bidalia esan nahi du. Joan zen bada itxua, garbitu eta ikusten zuela itzuli zen. Auzokoek eta lehen eskean ikusi ohi zutenek esaten zuten. Ez alda hau eserita eskean egoten zena. Batzuek zioten, bai, ura da. Beste batzuek ez da ura, haren antzeko bat baizik. Berak berriz zioen, bai, uraxo naiz. Larun bata zen, Jesusek loia egin eta begiak ireki zizkion eguna. Horregatik, fariseuen gana eraman zuten itxu izana,
eta fariseuek berriro galdetu zioten nola hasi zen ikusten. Hark erantzun zien, loia jarri zidan begietan, garbitu nintzen eta ikusi egiten dut. Fariseuetako batzuk zioten, gizon hori ez dator jainkoagandik, ez baitu larun bateko atseden eguna errespetatzen. Beste batzuek berriz zioten, nola egin dezake pekatari batek horrelako ezaugarririk, eta itzetozen bat bere iritziekin. Berriz galdetu zioten itsuari, eta zuk zer diozu begiak ireki dizkizunaz. Harek erantzun profeta dela. Haiek erantzun zioten, goitik beheraino pekatari jaio zinen, eta zu guri irakatsi nahian, eta kanpora bota zuten. Jakin zuen Jesusek bota egin zutela, eta aurkitu zuenean galdetu zion. Sinisten alduzu gizonaren semeagan. Hark erantzun, esaidazu norren jauna sinist dezadan. Jesusek esan zion, ikusi duzu zurekin hizketan ari dena bera da. Hark orduan sinisten dut jauna, eta aurrean auspeztu zitzaion. Jaunak esana. Garizumako laugarren igandean ari gira ospatzen, martxoaren 19 da San Jose egunez. Baina liturgikoki Elizak garai berezi hauei, Garizumari eta Paskoari halako garrantzi berezia eman nahi die, eta beraz liturgikoki Garizumako igandean San Jose egunaren gainetik gelditzen da. Ez du esan nahi gogoan hartzen ez degunik, eta liturgikoki biharko meza San Jose dene izango da. Ezak montan egiten du baino, Garizumako igandeek, Paskoko igandeek bezala, halako indar berezia daukate liturgiaren aldetik, edo Elizak halako garrantzia eman nahi die. Horregatik, gaurko liturgia Garizumakoa da edozein kasutan. Eta Garizumako laugarren igandeari latinez esaten zaio Dominika Letare, hau da postutzeko, pozik egoteko alaintasunaren igandea. Batez ere, nolabait ere, halako atseden alditxo bat izateko intentzioa dauke igande honek Garizumako ibilbidean gero azken txanpari gogoz ekiteko. Hemen ez daukagu halako kasuatik, baina zenbait tokitan gaurko egunez meza eman daiteke, ematen da kasuia arrosarekin. Hain zuzen ere Garizuma pixka lasaitu egiten dela adieraziz liturgikoki. Eta gure Eliz barrutian, gaurko egunez ere, seminarioaren eguna ospatzen dugu. Hau da, gure seminarioa, gure seminaristak, apez bokazioak gogoan hartzen ditugu modu berezian. Iruñako seminarioan, momentu honetan, 6 edo 7 seminarista daude, gari batekin konparatzen baldin badugu oso gutxi da. Horregatik, Jesusek, ja bere apostoluei esandakoa, guri ere gogora datorkigu. Esan zigun, Jesusek eskatu guzta jabeari langileak bialditzela guztara. Eta guk hori egiten dugu gaurko egun horretan eskatuz, jangoikoari bere grazia, bere argia eman bezaiela, zenbait gazteri bere deia entzun eta ari apez bezala segitzeko. Eusera, eskatzen diguna gure jangoikoari seminari egunean, eta kontzientzia zenbera denok begula horren alde errezatzeko beharra edo eginkizuna. Jesusek hala nahi izan duela. Seminarioak garrantzi handia dauka Eliz barruti batean. Egia da gure gizarteak ere aldatu direla asko, eta gizartean dagoen giroa eta fede giroa ezberdina dela, eta horregatik baita ere ulergarria da, normala da, seminarista gutxiago egotea. Baina, edozein kasutan guk eskatzen dugu konfiantzaz. Jangoikoari errezatzen diogunean, beti behar dugu konfiantza hori eduki, eta baita ere berak guk baino gehiago daki eta bere eskuetan jartzen dira. Gaurko evangelioan azaldu zaigu Jesusen mirari bat. Eta bere mirarietan bete ikusten dugu bihotz ona, konpasioa sentitzen duena, ez bihotz gogorra. Aldiz, evangelioan azaldu zaigu fariseuen jarrera. Haserre zeuden Jesusek mirari hori egin zuelako
larun batez egin bai zuen. Eta hortan guk ere ikusi dezakegu bihotz gogorra eukitzea zer den, eta besteen sufrimendua eta kontutan ez eukitzea, eta Jesusek nahi du ez gaitezela olakoak, gogorrak, hotzak izan, baizik eta bihotz zabalekoak. Eta hoxe eskatzen dioguna Jesusi, gure bihotzak berearen antzekoago egin ditzala. Estamos celebrando el cuarto domingo de Cuaresma, dominicalitari, como un pequeño, vamos a decir, reposo antes del final de la Cuaresma, en el día de San José. Pero como he dicho, Pascua, el día del domingo de Cuaresma, litúrgicamente queda por encima. Y teniendo también en cuenta el día del seminario, todos nuestros seminaristas, por los que rezamos, para que si es la voluntad de Dios sean sacerdotes, para que otros jóvenes también escuchen esa llamada y con la fuerza de Dios puedan seguirla para servir al pueblo de Dios en esta vocación. Sinisten dut Franco eta guztiun zer horrek egitea
itxaropena noiz kantu ez dezaten. Eska ezaiogun jaunari. Eta gure egitatuak ere gogoan hartuko ditugu, vamos a tener en cuenta también a nuestros difuntos. Mezar sartu horretan, oso bereziki, kontutan dugu, aste hortan, Juan zaizkigun, Jose Luis Barberia eta Petra Cortés. Baita ere, orain dela urte bete, hil zen Igor Zubillaga. Eta haiekin batera gogoan hartzen ditugu Juan Jose, Maria Eugenia eta Juan Fermin, Korusi Alzuri, Jose Mari eta Maria, Montxo eta Jose Sestoren, Joaquin Sarabegi, Cosme eta Inazia, Jose Mari Aristibuño, Jose Joaquin Modesta Pedestora, Uri, Joseba eta Javier, Batiste, Cecilia eta Dani, Jose Francisco Zestau eta Teresa Busquet, Joseba, Dominika, Carmen Ariztena, Jose Zia eta Tere Zia, Sebastián eta Margarita, Luis Erriti, Axo Altamira, Enrique Igarraz, Unai Arzaius, María San Martín, Jose Gil, Martín Arizubieta, haiek danak gogoan hartzen ditugu jaunak bere izanatu eta handik gure egin izaten. Eska ezaiogun jaunari. Entzun nahi da horra, bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunak bitartez, eta orain ofertak izango ditugu. Zein garrantzitsua den ikusmena izatea, eta zein garrantzitsua jakia irudipetan orientatua izateko. Eta horreko hauek eskaintzen dizkizugu. Haiekin ikusi eta zure bila ibili nahi dugu. Askotan itxugabe eta gaitasunaren bidez zein den ikusi ez dugulako. Kandela hau eskaintzen dizugu. Nahi duzu zure argazki, nahi duzu zure begia. Gure ingurukoa zure begiekin eratzeko gaitzak daitezke. Azkeneko gairik ederrenak eskaintzen dizkizugu. Jaunari deiak gustatzen zaizkienak. Horiek daude gure fedearen begiak agurtu eta gaixotu egiten dugu. Ez dezagun igande bakar bat ere utzi. Jainkoaren ikuspegia indartzen duen unea. Hartu eta elkarlaneratu gabe.
Afalokoa berdin kakizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartza zuen eta edan guztiokutatik. Hau ere horren karizatatik, itur berri eta betikoaren nola, zuetzat eta askoretzat dekatuak bankatzeko xurtu dena. Egiztue hau bere hori garri. Gogoan